Nire ama hizkuntza euskara da, etxean beti euskaraz hitz egin dugu, ikastolan ere txikitatik euskaraz egin dut, eta lagunekin kuadrillan ere euskara izan da gure hizkuntza. Aurten izango da lehenengo aldia Euskaraldian parte hartzetena. Lehenago ezin izan detelako parte hartu adinagatik, eta etxean nire gurasoek parte hartu izan dute. Eta oso gauza polita iruditzen zait eta erabilgarria euskara bultzatzeko. Aurten hartuko duten rola Euskaraldian izango da aho bizi izatea. Iruditzen zaitelako nire erronketako bat dela euskaraz, lehen hitza beti euskaraz egitea eta euskarari eustea euskaraz dakiten pertsonekin beraiek beste hizkuntza batean erantzun arren. Animatzen dut San Perrotar jende guztia Euskaraldian parte hartzera, eta gehien bat gazteak egitasmoan gutxien parte hartzen dutenak izan da, nire adineko gazteak, ere animatzen ditut Euskaraldian parte hartzera eta euskara egunerokotasunean gehiago erabiltzea.